Bueno, bizkotxalde, nolako dira hemengo ikasleak? Jatorrak, hemen 3 gela ditut, astean bitan etortzen naiz. Gu normalian klasiak astean behin emate ditugu, bitan etortzen naiz ona, gaur 2 klase eta asteazkenean beste klase bat. Vatikanoa erortzen ikusi. Batu mailak, atera bertzotako liburuak. Preso ditenen izenean, arresiak zutan ikusi. Gauza bat erakutsiko dizuet. Ikusi duzue hau? Polita da. Bai. Ze helburu du eskola honek? Gure helburu alde batetik da euskara lantzea. Beste alde batetik bertsolaritza hurbilagotik ezagutzea. Jendaurrekotasun hori lantzea ere bai, ez? Lehen Alejandro eta ikasle okatzea diren bezala, ikazkien aurrian kantatzera. Gero egiten ditugu herri mailako zenbait ekitaldi ere bai urte bukaeran topaketak eta antolatzea ditugu. Gauza asko lantzea ditugu, lotza galtzen dute, oso adin komplikatuan daude, baina gero normalian lana eta binaka eta jartzen ditugu, elkarrekin lan egitera pixka bat bultzatzen ditugu eta Rai, lara, lai, ez gara joango. Eta aurten txapelketako finalak, gune berria, adia berria estrenatu du, eta jende guztia pozatxonatzen dago, Miribilarekin. Bai, nik uste dut finalerako aukatu ditugun toki denak egokiak izan diela. Arriaga Bazuka berikutua, Euskaldunan oso gustora kantatzen genuen, beken ere bai, baina Miribilak ere espetatiba bete ditu. Nik daukat zerrez gertu, alde batetik gustatu zitzaidan tablaua nola egokituta zegoen, oso behian jendia oso hurbil, nik hori asko eskertzen duan gauza bada.